Aipatu dezaken, gorrendu gaztiekin, konfiantza badet, laizteak berri dute tabernak abaren. Ema, kaixo? Oi, jake horrela harrapatzen zaituztean, hain pozik nago euskaraldia ziela, gauzatxo bat kontatuko dizuela. Bueno, lehenik eta behin, nik nire txapa jantzi dut, nire rola hau bizi. Espero zuek ere, zuena jantzi izana. Bueno, euskaraldia hasi dela, bai, ari gara komentatzen, eta deustuan ere, zera azaldu nahi nizuen. Berbaizutik, 15 egun, 15 estigantza egingo ditugula. Eta proiektu honetan, deustu harron esperientziak, ohitura aldaketak, bizipenak, kontatu nahiko dizkizuegu. Beraz, datozen 15 egunetan, egunero, bideo bat igoko dugu. Nik, pertsona bat aurkeztuko dizuet, eta pertsona horrek bere esperientzia kontatuko dugu. Beraz, besterik gabe, eta jake harrapatu zaituztean hemen, lehenengo bideoarekin uzten zaituztet. Maite Sarasola, gaztealdian parte hartu duen, 8 gazteetako batekin. Aurrera bideoa! Bueno, gaztealdixe amaitu barri da, eta bueno, ni maitenaz gaztealdixen parte hartu duen gaztietako bat, deustuarra. Eta, bueno, 8 egun honek pasa guztien eta erauten ondorizuetako bat da. Ondino euskera zuzitzie norberak egiten dauen autu badala. Mereze dagoen autu bada, lanak hartzen dagoen autu bada, baina, bueno, ondino autu bada eta euskaldunok beti bilibi gara tanteetan beti egiten dugu lehengo hitze euskeraz eta askotan jasotzen dugun erantzune ba ez da oso poliki izaten, eta, bueno, ez da guk nahi eta behar dugun erantzune izeden. Orduen ustot biherrezko edala jentie batzie, eta azken finean talde handi bat izen ezkero presiño eikie lortuko dugu, eta azken finean gitxi batzuen bidie erreztuko gonke. Euskaraldixe hastiar dau, eta horrekin batera Bilboko udalari adibidez eskatu nahiko notzake eredugarritasunez. Adibidez, erakutsi behiziela, udaleko ordezkari danek euskeraz dakiziela, eta bierdan dana euskeraz eikeko gai diela, eta zerbitzu publiko danak euskeraz emoten da bezala. Eta, bueno, badakite asko garela euskaraldiko parte hartzaiek, beraz, dan hori animo pilo bat, da seguro 15 egunerako egiten duzuen autu hau ez dela 15 egunin geratuko. Atera ba, atera